Kaixo, arratsalde on danoi. Arratsalde on. Eskerrik asko gaurko arratsalde honetan gurekin egoteagatik, akademiatik plazara ba ekitaldi goxo atsegin honetan. Eskerrik asko eduki duzuen pazientziagatik, ze bueno, zuzenean gaude eta ez gara orduan ordu zehatzean hasi, baina bueno, hementxe gaude. Nere alboan aurkezpen lanetan Jone Gaina. Ni Arantxa Aldezabal naiz, barkatu, ez dut nire bura aurkeztu, pentsatzen da, mundu guztiak ezagutzen da, baino. Eta dakizuen bezala unibertsitateko irakaslea naiz, baita ikerlaria ere. Eta gaur egun UEU-ko talde eragilean, talde zuzendaritzan nago. Eta aldi berean ikerketa batzordeko koordinatzaile naiz, bai? Entzun adi ikerketa batzordea, ikerketari bultzada on bat emateko asmotan, eta zuek batez ere zuek ikergaztek gauza asko dituzue horren inguruan esateko. Eta nire alboan, Jone Gaina, nik ezautu nun ikergazte bezala, nik esango nuke orain ikergazte evoluzionatu badela, transizioan dagoen ikerlari bat, eta... Zure moduan baitare irakaskuntzan sartuta ja da, unibertsitatean, eta alden heinean, UEU-ren bueno, kolaboratzaile edo laguntzaile moduan ere, alden guztietan baitare. Horregatik hementxe gauz baita ere gaurko honetan. Apur bat aldatuko dugu bai gaurko programa, bai, lehenengo islaria oraindik ez dena zeltu, bueno, zuzenean hasiko gara beste protagonistekin, baino, bueno, ordena simplemente aldatuko dugu, bai, beste guztia berdin jarraituko dugu, ezta? Hori da. San behar dizut ilusio egiten ditela zurekin hemen egoteak, eh? Bai, aspaldi ezautzen gara, bai, ezta? Bai, hori da. Osongi, badakizue UEU ez da unibertsitate ofiziala, oraindik behintzat, kultur elkarte bada, batzuetan nire ikaslei kostaiten zait azaltzea UPV-ekin nahasten dutelako, gero zer esan nahi du UEU-k, Udako Euskal Unibertsitatea, eta Udako horrek pixka bat despistatu egiten du, ze urte osoan zeharreko jarduerak ditugu, oso jarduera desberdinak, aipatzen diet, liburuak argitaratzen ditugu, topaketak antolatzen ditugu, jardunaldiak, ikastaroak, aldizkariak argitaratzen dira, urte osoan zeharreko jarduerak daude, eta orduan Udakoa, eta esaten diet, bueno, olaxe hasi zen UEU, baina helburu nagusi batekin jaio zen, benetako euskal unibertsitate bat sortzeko helburuz, ezta? Nazionala, herritarra eta noski euskalduna izango dena, bai? Orduan, bide horretan goaz eta esan bezala topera gelditu gabe. Bai. Bueno, honen arira jakingo duzuenez, Udak Euskal Unibertsitateak pasan urtean 50 urte bete zituen eta, bueno, hau ospatzearren eta hainbat jardunaldi, hainbat ekitaldi antolatu ziren. Hau izan zen, hauetako bat izan zen UEU festa, baita ere pasan urtean hemen biran elkartu ginena. Eta ekitaldia hau izango litzateke horren jarraipena, baita ere. Bai, dakizuenez, azken 10 bat urteetan, azken urteetan, UEU-tik ahalegin handia egin da, ikerlari gazte euskaldunei ikusgarritasun gehiago emoteko, eta baita ere, euren lanari prestigioa emoteko horrelako ekitaldiak antolatuz. Eta horrela hildo horretatik jarraituz, ekitaldi hau baita ere, hemen daukagu akademiatik plazara ekitaldia, bai? Beraz, azteko, nahi nizueke gomendatu, gaur esaten diazenak baita ere, adi entzutea, izan ere, hauek izango direlako, etorkizuneko baita ere ikerketak, bai? Eta amaieran sorpresa bat dagoenez, eta adi egoteak badu garrantzia, hoxe, belarriak erne, eta ekingo diegu, gure gaztei, ez da, hitz emango diegu? Hori da, nik uste ja gaurko, etorri da gure lehenengo islaria, beraz, uste dugu... Ordena mantenduko dugu ordu. Mantenduko dugu orden primogenioa. Josu Amezagaren txanda da, etorri Josu. Bueno, Josu. Zu aurkeztu behar zaitut ikerlari UEU-kide veterano bezala. Bai, nire jat zaku hortan nao. Baina egia esan, uste dut gauza asko ditugula kontatzeko, transmititzeko, bai? Kontatuko diguzu pixka bat, nik aurkeztuko dizuet Josu Amezaga,
laguna denez, ba, berehala hurbildu naiz, baina bueno, Josuk badauka, esan dezaket, non jaio zinen eta zein urtetan? Baldin bakizu, bai. Bai, hemen txuleta daukat. Txuleta daukat, Karakasen jaio zinen, 1960an, gaur egun doktorea zera, soziologia politikoan, eta irakasle ikerlaria UPV EHUn ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailean. Bai? Oh, ambikain. Hori da. Hordaz gain, NOR ikerketa taldearen koordinatzailea, eta, bueno, ba, esan behar dizuet, NOR ikerketa taldea hasi-hasieratik izan dela ikergazteko laguntzailea, eta zure ikerlari, zuen taldeko ikerlari gazteek dagoeneko, ba, nik esango nuke urtero parte hartu izan dutela ikergazten, ez da? Pentsatzen dut kriston ilusio egiten dula horrek, talde mailan? Bo, ni izugarria. Arratsaldeon, barkatu atzerapena, kalkulo txar bat egin dut, greba eguna izanik pentsatu dut, metrorik enola hartuko, kotxe hartu dut, eta okerrerako. Adios, bueno, hemen nago. Bai, ilusio haundia. Oker espanago, honezkero, gure taldetik, 14 norkide, batzuk, igual, birritan edo, baina 14 pasadira ikergazetik. Eta, bai, benetan, niretzat oso ilusionagarria da, ikergazteren helburuekin bat eginda, alegia, euskal ikerlarien sarea osatzea, sistema hori ehuntzea, pues hori guk gaztetatik eduki dugun helburu bat izan da. Eta orduan lehen beste modu batean egiten zen ehuntze hori, saretze hori, elkar ezagutze hori eta bar, gaur egun pues ikergazte bezalako ekimenak daude eta orduan gazte jendea ikustea bide beretik duala beste bagoi batzuetan bada ere, pues bai, ilusioa oso handia, bai, bai. Ba, primeran, ba, orain kontatuko diguzuna gu ere adi-adi, joango gara, entzuten, eta gu eseriko gara joan, eta zurea da hitza. Bueno, egia esateko, edo ez naiz oso adi egon, edo ez diate irizpidea hondirik eman, gaur kontatu behar nuena, kontatzeko. Edo emailen bat galdu dut, edo izan liteke. Orduan, nik labur-labur egin nahi nuke, gainera badakite beste islari gehiago daudela, eta gazteak, eta hoiek ere entzun nahi du bereziki, kontatuko dizu eta apur bat nire ikerlari bilbidea zen izan den, ze kezka izan dudan nagusi beti ere hizkuntzari lotua eta euskal ikerkuntzari lotuak, ez da? Bueno, pues, Arantzak esan duen bezala, aspaldian jaio nintzen, urte luzeak daramatzat unibertsitatean, oker espanago hilabete honetan egin ditut, 26 urte unibertsitatean, ez da gutxi. Eta pues beti dian nik kezka bat izan dut buruan, eta izan da, bueno, nola ikerlari gisa ze leku eman behar dionik euskarari. Eta pues lehenengo momentutik, bai tesia egin behar nuela erabaki nuenean, eta ze tesi egin, da ze hizkuntzatan egin, da norekin egin, eta pues lehenengo momentutik oso argi eduki nuen, pues euskaraz egingo dut. Kontuan hartu, ze urtetan kokatzen garen, ni unibertsitatean sartzen naiz, 1987an. Ordurako, jadanik, gure aurrekoek lan handia egin dute euskara unibertsitatean sartzeko. Gu neurri batean sartzen gara Euskal Herriko Unibertsitatea hasten ari delako, eta hazkunde horren arrazoietako bat euskara da, euskaraz gero eta gehiago eman behar da, irakasle euskalduna kontratatzen hasten dira, eta gu testu inguru horretan sartzen gara. Orduan, nahita nahi ez, euskararen aldeko borrakoa gure bizitzan oso presente zegoen. Ez dakit gaur egon igual modu normalizatuago edo batean egon liteke, orduan ez, orduan pilpilean zegoen gai hori. Orduan erabakiak berez etorri ziren, pues, euskaraz egingo dugu eta euskaraz egingo dugu. Eta ordutik aurrera, egia esateko, pues, ez dut arazo larregi izan erabaki hori etengabe berresteko. Esan nahi dut, nik unibertsitate karrera egin dut, ikerlari karrera egin dut, nire 6 urtekoak lortu ditut, nire karguak o kategoriak lortu ditut unibertsitatean, eta euskaraz egin izanak ez ditera gotzi. Zailtasunak izan dira, bai, zailtasunak.
garai batean, lehenengo urteetan, zailtasunetako batzuk izaten ziren hizkuntzaren korpusarekin, berarekin, hiztegia. Orduan ere oso pilpilean zegoen, pues hiztegi gintza, UCEIren lanak hor zeuden, gure arteko eztabaidak izaten ziren, pues gidoia ipini behar da, ez da ipini behar. Datu basea, gidoiakin edo gabe, horrelako eztabaidak. Edo Euskaltzaindiak atxe bat kendu eta ipini, eta ordan idazki guztiak aldatu behar ziren, da, bueno, holako eztabaida, zen dezagun, leloak, horrengo perspektibatekin begiratuta, holako eztabaidak izaten ziren. Zailtasunak asko. Bestelako zailtasun batzuk, pues bai, pues egia esan, orduan ez zegoen orain bezain haundia, nazioarteko datu bazetan indexatzen diren aldizkarietan argitaratzeko presioa, orduan libreago ginen zentzu horretan, eta orduan, pues, nik, eta ez nik bakarrik, nik eta beste batzuk nien naiz izan, ez dakite, nola esan, otso bakarti bat, ez, nik bezala beste asko egin dugun erekintakoak, pues, libre sentitzen ginen euskaraz argitaratzeko. Egia da ere, gure hildoa, soziologoa naiz, gizarte zientzietan lan egiten dut, oso loturi gure ikerketan, ere ikerketa Euskal Herriko errealitatearekin, euskal gaiekin, hoietatik gauza batzuk unibertsaltzat hartu daitezke eta mundu osora argitaratu, baina beste batzuk pues oso propio dira honako. Eta, bueno, pues, momento batean, pues, azte naiz, kanpoan ere argitaratzen, ingelesez, gaztelaniaz, eta bar, baina beti ere lentasun bat oso argi edukita. Eta hori bai, izan dut, nik uste dut nire bizitzasuan oso argi, lentasun hori. Osa, niretzat, euskara zegoen lehenik, eta nire karrera akademikorako puntuak gero. Bateragarriak baziren ondo. Bateragarriak ez ziren unean, banekien zealdetan kokatu. Eta horrela egin dut nire ibilbidetxoa, hori, pues, hamarkadetan zehar. Eta azken urteetan, esango nuke, jardunbide beretik jarraitzen dudala, baina bi gauza behar bada aldatu dira. Batetik, nire karrera, ikerlari karreraren amaieratik gertu nago, ez dakit noiz amaituko den, baina badakit, ez dudala oso karrera luzea aurretik, beraz, nolabait esatearren, gaur egon ez du sentitzen kurrikulum beharrik. Eta horrek ematen dit, izugarrizko askatasuna. Jadanik enago behartuta, ez da gize, sei urteko lortzeko, ez da gize, kurrikulum aurkezteko, ez da gize, ebalazio prozesu gainditzeko, eta bar. Beraz, horrek ere eman dit askatasuna, eta gaur egun, pues baldin badok algai bat, nire ustez interesgarria dena, nazioarteko aldizkari batean argitaratzeko, ingelesez, o beste hizkuntza batean, ondo, burba noa, baina inolako lehen presio horri eni omen egiten, orain ja presio hori ez du sentitzen. Orduan hori aldatu da alde batetik. Beste alde batetik aldatu da nire gogoan, nire pentsamendua hizkuntzekiko. Esaten da ingelesa dela hizkuntza lingua franca, zientzian, gerota gutxiago sinisten dut horretan, munduan, itzultzen diren, hizkuntza batetik bezera, itzultzen diren liburuen 160 inguru horrelako zeozer, ingelesetik beste hizkuntzetara itzultzen da, eta ingelesera itzultzen dira 6%. Lingua franca balitz alderantzizkoa beharko luke. Alegia, jendeak bere hizkuntzan idazten du, eta gero zabaltzeko ingelesera itzultzen da. Ez, gertatzen ari dena da, ingeles dunak ari direla nagusitzen argitalpen munduan. Orduan, jadanik, orain ikusten dut, lehen ikusten banuen, euskararen aldeko autua, nolabait, euskararen aldeko jarrera bat bezala, gaur egon ikusten dut, zientziaren aldeko jarrera bat bezala, alegia. Ez badugu lortzen, mundu osoan, hizkuntza ezberdinetan ikertzea eta argitaratzea, gertatuko da monokultibo moduko bat zientzian. Eta ikustea bezerik ez dago, zein diren argitaletxe eta artikulo zientifikoen datu baseen datuak. Ezu begiratzen duzu, Web of Science-eko datu baseen datua, eta ikusten duzuna ez da soilik artikuluen 180 ez dago zenbat ingeles ez dagoela. Ikusten duzuna da, egile gehienak herrialde anglosajoietakoak direla. Txinan, badaude estatu batuetan, baino
milioi bat ikerlari gehiago Estatu Batuetan, 2 milioi eta piko pertsona dedikatzen dira ingelese ikertzera. Txinan milioi bat gehiago, baina Web of Science-en txinerazko artikuloa dira euskeri bat, eta ingelesak dira nagusi, eta txinako ikerlarien artikuloak askoz gutxiagoa dira Estatu Batuetako ikerlarien artikuloa baino. Beraz, gertatzen ari da nere ustez monokultibo moduko bat. Eta orduan, jadanik, euskaraz argitaratzea eta euskaraz lan egitea niretzat, azkenen urteetan bereziki, bilakatu da, ez ja euskararen aldeko autu bat, baizik, zientziaren anistasunaren aldeko autu bat. Eta uste du, bakoitzak bere hizkuntzan egin beharko lukela esfortzu hori, ez ja euskaragatik, baizik, zientziagatik, beragatik ere. Hori ja modu konsientago batean egiten dut, eta saiatzen naiz, nire pentsamendu hau partekatzen eta sustatzen. Eta gero gaur egun, 2023an, edo azkenengo 4-5 urtean, badago hirugarren elementu bat, teknologia, bide berri batzuk zabaldu dituena, eta oraindik segurazki hortik nora joan gaitezen ez dakiguna, baina hortxe dago, eta da, adimen artifiziala eta bereziki itzulpen automatizatua. Gaur egun, hainbat eta hainbat datu base bibliografikotan, zuk artikula daukazu, testu osoa, abstrakta daukazu, hizkuntza batean, klikatzen duzu eta automatikoki datu baseak berak, proquest datu baseak adibidez, ematen dizu testu hori hizkuntza ezberdinetan, zeukako eratzen duzu, ze hizkuntzatik, ze hizkuntzatara nahi duzun, itzuli. Horrez ze aukera ematen digu euskaldun hori adibidez. Pues bueno, zenbait gauza guk beldurra handiegirik gabe euskaraz argitaratu genitzake, holako datu base, holako toki batera joango da, eta munduko jende askok irakurri ahal izango du beste hizkuntza batean, euskara ez badu menperatzen, beste hizkuntza batean irakurri ahal izango du. Eta ez du zertan ingelesa izan. Ingelesak ez du zertan zubi lana egin behar beti. Honezkero, alemanerazko artikuluak irakurtzen ditut, euskarara ez du itzultzen proquestek, baina gaztelaniara bai, alemanerazko artikuluak irakurtzen ditut gaztelaniaz, ingelesetik ere pasatu gabe. Ordan, nik uste dut hori euskaldunontzat eta oro har edozein bez ingelesez den beste hizkuntza bateko hiztunentzat izugarrizko aukera bat dela. Oso gauza berria da, ez dakit oso ondo nola erabiliko dugun, beldurra handia zabaldu dira horren inguruan, eztabaida sortzen hasi da gure herrian, baina bueno, bada elementu bat, nik azkenengo hamarkadetan eduki ez duguna, baina hortxe dagoena. Imaginatu gure arloan gizarte zientzietan ustaro aldizkaria itzultzen dela beste hizkuntzetara. Pues bueno, gizarte zientzietako ikerlariontzat hori da aukera bat oso handia. Permititzen diguna gureari uko egin gabe euskaraz ikertzea. Eta bueno, pues aitite baten kontrakizunak, naiz aitite oraindik baina adina badokat segurazki. Pues hortik doaz. Ez dakit zer gehiago kontatu aldudan nola labur labur. Edo galderari baduzue, edo gustora asko erantzungo ditut. Bueno, eskerrik asko zue berbengatik, benetan interesgarria. Bakarrik esan nahiko nuke eta UEuren alde, ba, 50 urte hauetan, nik uste, bueno, UEuren aldetik edo sortu dan edo bueno, sortu dugun ereindan, ez? Daukagun hor dauzkagun lanak, euskarazko lanak eta euskarazko ikerketa, ba, aski frogatu dela, euskaraz ere ikertu daitekela eta jakintza sortu daitekela. Orduan euskara ez dela beste impedimento bat, baizik eta beste baliabide bat gure lanarekin jarraitzeko, ez? Eta zuk diozun moduan, ba adimen artifizialarekin ba itzulpenak lortuz gero, horrek plus bat emango liokela eta bueno, ba ikusgarritasuna baita ere, ez? Simplemente hori. UEuren baita ere esker badakigula, ba goi mailako ikerketa ere jakintza sortu daitekela euskaraz. Simplemente, eskerrik asko Josu. Gehituko dut, astu zait, hola, beroan, astu zait, itzulpena, ingelesa eta barrez. Igual zientziaren arlo guztietan ez da berdin ikusten hizkuntzen auzia. Gizarte zientzietan bai ikusten da gauza bat. Osa, nik askotan pentsatzen dut, igual nire ez jakintasunetik, ez nik biologia zezar gutxi dakit, institutuan ikasi nuena.
iruditzen zait zelula bat euskaraz eta zelula bat ingelesez gauza bera direla. Eta espada, hemen bada jendea, esango diana, ez da. Niri iruditzen zait baietz. Nazio bat euskaraz, nazion eta nation oso gauza ezberdina dira. Herria, pueblo, country people oso gauza ezberdina dira. Nik doktore tesia egin nuen herri kulturari buruz. Euskaraz, neuskan kezkak, gaztelaniaz eduki nitzakenak, kultura popular, eta ingelesez eduki nitzakenak, popular culture, ez daukate zer ikusirik euren artean. Ordan guretzat, funtsezkoa da hizkuntzaren autua. Berriro diot, igual zientzien beste arlo batzutan ez hain nabarmena, ez dakit, gurean bai. Ordan hori oso kontuan hartu behar dugu. Eskerrik asko. Baldago beste galderarik edo. Bueno, ta beste barik baita ere, bueno, gaurko protagonistekin jarraituko dugu, bai ikerlari gazte euskaldunekin eta orain zuen txanda izango da, bai? Badakigu ikerlari finak zaretela, bai, horregatik gaurko ba erronka bat proposatu diegu. Hain zuzen ere, euren ikerketa 5 minututan azaldu beharko digute. Eta esan bezala, zuek ere adi egon, ze ondoren ba frogatxo bat edo pasatuko dizuegu, bai? Beraz, lehenengo aurkezlea, etorri zaitezke, mesedez, Irantxu Bergara daukagu. No, Irantxu bilbotarra da, kimikan graduatua eta kimikan gradua burutu ostean, ingurumen kutsadura eta toksikologian burutu zuen masterra. Gaur egun, EHUn baita ere doktore gai moduan ari da, ikerkuntza eta berrikuntza analitukoko taldearen barne, eta, bueno, gaurko itzaldiaren izenburua antibiotikoen kutsaduraren ingurumenean, bai? Transferentzia elikadura katean zehar. Berak azalduko digu asko hobeto. Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik eta baita aurkezpenagatik. Nik esan bezala, ba, antibiotikoen kutsadura eta hauekiko erresistentziari buruz hitz egingo dizuet, ze seguruenik zuetariko askok ba entzun duzuela zerbait antibiotikoekiko erresistentziari buruz. Ez da? Vale, eta bestela ba hainbat albistetan ikusi dezakezuenez, ba izendatzen dute urrengo pandemia isila bezala eta esaten digute hainbat heriotz egongo direla hemendik urte batzuetara horren eraginez, vale? Eta larazten diguten mezua zera da, ba antibiotikoen erabilpen kontrolatua eta egokia egin behar dugula. Baina nondik dator egia esan arazo hau? Ba, gaur egun egiten den antibiotikoen erabilpen datuaren ondorioz, ba nonahi aurkitzen ditugulako ingurunean. Baina aurkitzen diren kontzentrazioak normalean bakterioak hiltzeko behar direnak baino askoz basoagoak dira. Ondorioz, ba inguruneko bakterioek haiekin kontaktuan daude eta haiei ohitzeko ba mekanismoak garatzen dituzte. Vale? Orduan kontsideratzen dira pseudo irankorrak antibiotikoak. Baina nola llegatzen dira antibiotiko horiek ingurunera? Ba, gizakiok zein animaliek antibiotiko bat hartzen dutenean, ez gara kapasak edo ez dira kapasak hau guztiz metabolizatzeko. Ta orduan, ba gorozke edo gernuaren bitartez iraizten dute. Hondakin horiek ba uraraztegietara eramaten dira, baina bertan aplikatzen diren tratamenduak normalean ez dira guztiz eraginkorrak, ba antibiotiko horiek uretatik ezabatzeko. Ta ondorioz ingurunera isurtzen dira. Beste sarrera bide bat izan daiteke ba kutsatutako zimaurra ongarri gisa erabiltzen denean. Eta kontestu horretan ba nire tesian metodo analitikoak garatzen ditugu ba inguruneko antibiotikoen kutsadura detektatu ahal izateko. Ta metodo horiek aplikatuz ba saiatu izan gara Euskal Herrian dagoen antibiotikoen kutsadura aztertzen. Hauek dira kontuan hartu ditun antibiotiko familiak, izan ere ba, munduko osasun erakundeak azpimarratu izan ditu giza osasunari dagokionez.
eta nire ideia gaur da apur batzuei erakustea zer detektatu izan dugun, ba, hartutako lagin desberdinetan. Adibidez, barazkiekin hasita, ba, antibiotikoak detektatu izan ditugu, batez ere bai letxugetan eta azenarioetan, eta horietaz gain, detektatu izan ditugu baita antibiotikoen transformazio edo degradazio produktu espezifikoak. Eta hauek garrantzitsuak dira, ze orain arte ez dira kontuan hartu, eta ez dago erregulazio bat hauek limitatzeko. Orduan ez dakigu erresistentziaren sortzaileak izan daitezken edo ez, edo zein efektu izan ditzaketen ba, giza osasunean. Beste esperimentu batean, ba, simaurra lurzoruak eta lurzoru horietan hasten ziren landareak ere aztertu genituen. Eta hemen, hiru lagin motetan antibiotikoak detektatu genituen baita. Eta gainera, justo esperimentu konkretu honetan frogatu genuen nola dagoen nolabaiteko transferentzia bat, ba, kutsatutako ardi simaurra ongarri gisa erabiltzen denean, antibiotiko horiek pasarazten dira bai zorura eta zoruan hasten diren landaretara baita. Beste alde batetik, interesgarria iruditu zitzaigun ba, jakitea lurzoruetan bizi diren animaliek antibiotikoak metatzeko gai ziren edo ez. Ta horretarako erabili genituen zizareak eta bi esperimentu mota planteatu genituen. Bai azalaren bidezko zurgapena ebaluatzeko, zein elikaduraren bitartez ba, bereganatu ditzaketen antibiotikoak ba, aztertzeko. Eta bi esposizio bideetatik, ba, zizareek antibiotikoak metatzeko gaitasuna dutela behatu genuen. Azalaren bidezko zurgapena ba, azkarragoa delarik. Eta azkenik, ba, zenbait artikulu zientifikoetan ikusi genuen antibiotikoak baita uretan detektatzen direla. Beraz, kasu honetan guk hasi gara gure metodoak garatzen ba, ur desberdinetan antibiotikoak detektatu ahal izateko. Ta, bueno, momentu honetan, ba, oraindik optimizazio lanetan gaude. Eta azkenik ba, ondorio batzuk izango ziren ba, frogatu dugula nolabaiteko transferentzia bat dagoela bai, simaurraren aplikaziotik zorura eta zoruan hasten diren landaretara zein barazkietara. Frogatu dugu bai eta badaudela zenbait organismo lurzoruan bizi direnak antibiotikoak metatzen dituztenak eta momentu honetan ba, gaude biologoekin batera ba, aztertzen ea zein efektu izan ditzaketen antibiotiko horiek zizareetan. Eta azkenik ba, antibiotikoen degradazio produktuak ere ingurumenean aurkitzen direla. Orduan gure asmoa da ikerketa ere bideratzea ildo honetan jakiteko ba, erresistentziaren sortzaileak diren edo zein efektu izan ditzaketen ba, giza osasunean eta bereziki ekosistema osoaren osasunean. Eta bueno, eskerrik asko eta galderarik baldin badaukazue. Eskerrik asko irantzu, inork ez du bezer galdetu behar? Ni galderatxo bat daukat, ze... Ah, Josuzuk! Ez. Bueno. Ez ba, gaur ez autu dut irantzu, eta gainera ja egin dugu business pixka bat, hau da, badakizue, olako topaketetan kontaktuak egiteko aprobetxatu behar dela, eta nire ikerketan nik hartaldeak aztertzen ditut, eta hartaldeek bazkatzen dutena, hartaldeek erabiltzen dutene belardiak, eta oso kezkatuta daude gure hartzaileak, ba, askotan ez dakitelako ematen duten botika, ganadore ematen duten botika, nahikoa den, ez den nahikoa, beharrezkoa den, ez den beharrezkoa, eta antibiotikoen gai hau ere iritsi da beraien belarritara. Orduan, galdetu nahi nizun, ardi gorotzetan zuek induzuen esperimentu horretan, zuek dosifikatu dituzue ardiak jakinik ze antibiotiko hartu duten ze kontzentraziotan, edo joan zarete baserri batera eta hartu duzue, hola? Ez, osea, hau da beste proiektu baten parte den esperimentu bat, eta zenbait hartzaiek ba, ekarri ziguten, supuestamente ez zieten antibiotikorik ematen, edo ematen zieten baina itxaroten zuten behar zen denbora, ba, simaurraren aplikazioa ongarri gisa egiteko, baina detektatu izan genituen antibiotikoak, eta justo sima horrori erabiltzen ari zen ongarri gisa, orduan transferentzia hori ematen ari zen. Hori baldin bada haien praktika normala, ba, arazo bat egongo zen horren atzean, baina ez da guk dosifikatutako esperimentu.
Pentsatzen dut hartzaileak harrituta, ez? Geratuko zirela, pentsatzen beraiek nolabait itxaroten dutela behar den denbora antibiotiko horien eragina pasatzeko eta gero ongarritzeko, ez? Zuk, igual betidanik daukazu horrelako plangintza bat eta normalean egiten dena da eta beti egin duzu holan, orduan pentsamoldea ere aldatzea zaila da eta ja ez bakarrik antibiotikoengatik, baizik eta degradazio produktuengatik eta hau da zerbait berria, osea justo orain hasi dira zientzia lanak horretan fokatzen, orduan claro, osea igual gaude kezkatuta bakarrik antibiotikoengatik, baina igual degradazio produktu hori toksikotasun altuagoa izan ditzake, esan dezake. Orduan. Oraindik ikerketa behar da. Oso ongi, Josu, zure galdera. A ber, hau bakoitzaren pentsamoldea da, ez? Baina zuk gaixotasun bat daukasunean eta medikura soa zenean ematen dizunen sendagaiarekin sendatzeko asmoa daukazu. Orduan zure gorputza infektatu baldin bada bakterio batekin erresistentzia anitzak dituenak, ba igual sendagai bat eta bestea ez dizu funtzionatzen eta agian heriotza dakartza, orduan ba, nire ustez bai, larria da, baina bueno, ja bakoitzaren pentsamoldea, ez? Ba, listo, horrengo dugu, mila esker, Irantzu. Orain gai ez guztiz aldatuta, Josuren terrenora pasako gea, Aimar Erkiaga, zatoz nirekin. Oso ondo, Aimar, ba, ikusentzunezko komunikazioko graduatua ez da? Eta gaur egun, doktore gai, nor ikerketa taldean? Ez, oi. Oso ondo, eta egia esan zure hitzaldiak badu izenburu erakargarria, ez da? Berriro eraikitzeko suntxitu, ba, egia esan jakinmin ikaragarria sortzen du, beraz, zurea da hitza. Bueno, zuk esan duzu, nik uste dute kasu honetan asko aldatu dugula tematikaz, nik zinema ikertzeot, eta, ba, bueno, ja hortik hasitza imaginaldo zuen pixka eta arrarotxu aldara izan aurkezpena, eta tematikoki oraindik arraro bada, ez? Nire edo gure lurretatik pixkat edo asko urrunduko gara. Ni ikertzuten zinema irakurri alduzu mura egokorar zinema da. Eta norbait galdetzen abenean zer ikertzuten eta esatzen ean egokorar zinema dela, dana galdetzen abe zergatik, ez? Zergatik ikertzuten zinema mota hau, hain urruti galditezakun zinema mota hau, eta nik esan beharra daukat, ez ala nire lehenoko intentzioa, nik beste lau zinema gila neukazan hortik aurrera, nire tutoriagaz fiskate negoziatzeko, lau zidian ikertu nahi nebazan zuzendarizak, ez nahen bat bera itxi. Eta maitzu benduan, begokorear zinema honetan, sartun da, ez? Hasi nintzen ondala pare bat urte, eta, ba, bueno, a ber, ez da izan duten. Bueno, Albano Zupini... Bueno, zaiatu nintzen, hori da, zaiatu nintzen egokorear zinemaren inguruan ikertzen, harik ez nokoan idearik, bez, hasi nintzen ean. Eta konturatu nintzen, ba, akademiaren eta kritikaren esanetan, bogeita bat garren mendiak emondaben zinema olatu garrantzitsuena dela, eta erabardinean, ba, gaur egungo edukizak behiratuta, ba, Spotifyren esanetan, egokorar musika dagizen entzuten dana, ondala urte batzuk esteinatu zen El Juego del Calamar da nire lagun guztiak ikusi ben, ondala irula urte Parasitos pelikulak Oskarrak lortu bazan, hasi que, bueno, bada eduki bat bintzat, nik ustot gure gaur egungo gizartian atentzinoia edo bintzate, target bat lortu da bene eduki bat da, eta ikuspuntu horretatik ba, akademiak be interes handiz agazia irakurri dago, ez? Niri gertatu zatena, ez da izan hori itxen, bueno, niri gertatu zatena da, hasikeratik, ukidotela arazo bat, eta da, nik ez neukan oso argi ez,
nun kokatzen zan zinera mota hau eta ze testu ingurutan, ez? Da hori da nik usteot oinarri nagusi zena ulertzeko egokorar sinema, ez? Egokoreaz gertatzen dena da, 20. mendia kontutan uki berdala, hemen uki genduan diktadura bat, baina egokorean oraindik garrantzitsua da kontekstua kontutan ukitzea, zen eta 80. hamarkada bukaera arte lege martial eta diktadura oso gogorren menpian egoten da egokorea, jakingo zuen modura, ba, bueno, gerra zibil bat gertatzen da, bi aldetan banatzen da herrialdia bera, eta diktadurak urte hauetan ziar, ba, askatasuneza eta artearen eta gizabanakoaren inguruko ba, lege martial edo lege nahiku gogorrak emoten diraz. Eta kontestu historiko honetan sortzen diraz bost zuzendari dire igual egokorear sinema berri honen aurpegi nagusizak, laura indik aktiboan dagoz bat hilda dago ja da, eta honek dire igual gaur egungo sinema edo gaur egungo egokorear sinemari aurpegi zeipintzen dotzenak, ez? Sinema gile oso interesgarrezak diraz, akademiz eta bai kritikaren esanetan punta-puntakoak, danak irabazi daiz mundu mailako ba, sinemaldi garantitzuenak, horretaz gain be bai, aipagarria da zelan, zinemagile guzti hauek tematikoki oso ezberdinak dira, formalki oso ezberdinak dira, baina danak daukela ikara berri hau, ikara bardin hau, eta titulu hortik datorrez, danak bizi dabe errepresinoko urte hauetan jaizo izan dira, 60. hamarkadan bizi dira, edo jaizo dira danak, eta bizi izan da euren aragizetan, ba, euren herrialde honetan egondan diktadura hau, eta euren pelikulak eta euren lan guztizak dauk ikuspuntu kritiko bat herrialderekiko, ez? Jarrera edipiko hau edo euren herrialdia oso gustuko dabe, baina era berdinean, ba bueno, zuntzitu behar dabe edo aldatu behar dabe, ez? Eta euren edo egokorar sinemako pelikula guztizak honen inguruan, doi askitxo gora bera. Eta pixka jarraitzeko, nik gaia saltu denean eta saltu denean, bale, aztertzen dut hau, eta galdetzen dabe, zean aztertzen da pelikula bat, edo zean ikertzen da sinema, ez? Zaskan fina daidez ikergazteko pasadango edizinioan ipentu dut nien itzala bakarra sinema aztertze bana, eta guk aldo esan pixkat kualitatiboki lantzen dugula sinema, gure metodologia semiotika ditzen da, edo semiotikaren barruan kokatzen da, eta semiotikak esaten dau, ba, bueno, ba, artelan bat testu modura aldala ikertu, ez? Guk hartzen dugu pelikula bat, eta ba, nahi kunitate txikinetan banatzen dugu, plano edo sekuentzizetan, eta horrekiko bi maila ezberdinetan ikertzen dugu, alde batetik ukeen duan maia narratiboa eta formala. Ez naz hartuko honetan, ze pixkat konplejua da, baina narrazioa izango zen aksinoiak, pertsonaiak egoerak, eta beste atetik ukeen duan maia formala edo bai, formaltasuna izango zela zuk ikusle modura ikusten dozuna bizualki, ez kolorea, planuak, mugimenduak eta bar, eta bar. Eta horrek hartunda etzen duguna da, ba, diskurtso logikoa ateratu. Oso garrantzitsua da gure metodologiaren ikuspuntutik diskurtso logikoa eratzea. Azkan finean hori da guri gero ikerketa bat ahalbidetuko gaitxuna. Eta ja bukatzeko, nik esan beharra daukat, ba, bueno, hau da pizkat sarrera, hau da egokorear sinema zer dan. Baina nik tesi zan, oraintxe bertan bigarren urtia hasi dut, eta nik ertzeotena da amaren figura. Ze pasadakuna da, kasu honetan, esatu den modura, akademikoki bada gai bat asko interesatu dana, eta horrek ekarri gaitxun arazua da, gehi zen ikertuta dagoela. Edo zinemagileak, 80. hamarkadan hasten dira sinema egiten, 2000. urtetik aurrera bihurtzen dira ezagun, eta horrek ekarri gaitxu ikerketa asko egin degotia. Horrekiko bai, ekarten gaitxun beste gauzatxu bada euskeraz ez da leikertu, nahiz eta akademikoki bada zozer potentzial handiza daukona. Eta pasan urtean, ba, pizkaldia tesirako bideratuta, nire tutoriaketan ikusi gandu zen pillo bat pelikula, sinema gilonen pelikula guztiak ikusi gandu zen, eta konturatu ginean behu alagai bat inorek ez baina landu zala, ba, egokorea ramaren inguruko ikerketa bat, ez? Sinema garrantzitsu dan honek, dauke pelikula bat amatasuna edo figura maternoren inguruan, eta hori da pizkate lantzen agona, giza ikuspuntu batetik, nahiko ikuspuntu kritiko batetik egiten dugu ikerketa, eta erabardinean ba, feminismotik eratorritako teoriak be aplikatzen dugu. Eta horretan hago, urte bete noia, eta momentuz, ba, bueno, nahiko ondo doia tesia, eta norbait galdaren bat badugu, ba, bueno, placer bat izango da erantzutia. Eskerrik asko Aimar, ez dago galderarik, nik kuriosia aldetik, pelikulak zelan ikusten dituzue? Subtituloekaz edo egokorea arrezoiik edo... Ojalá, ez egokorea, ez subtituloak inglesez beti. Subtituloak inglesez beti, eh? Ez galtzeko kutsu hori igual edo eurek esaten da buena. Bueno, ba, ez du baldin badu beste kuriosia derik, eskerrik asko Aimar. Bai, gure... Bai, gure hurrengo protagonista, Ane Arandia da.
Bera, arrankudiakoa da, bai? Euskal ikasketak burutu zituen, eta gaur egun euskal literaturan da doktore gaia, bai? EHUn, eta bere hitzaldiaren titulua da literatura sorkuntza eta bizorkuntza prozesua aztergai. Beraz, berriz ere, guztiz aldatzen dugu gaia. Nahi duzunean, eh? Bueno, kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta bueno, bi hitzetan labur-labur azalduko dizuet nire tesia zertan datzan. Aurkezpentsu honen izenburua da literatura sorkuntza eta birsorkuntza prozesu aztergai, azken finean literatura sorkuntza aztertzen dudalako. Beraz, nire ikergaia literatur testuak dira, zehatzago esateko poesia, eta Joseba Sarrenandiaren poesia ikertzen ari naiz. Abia puntua izan zen bere lehenengo liburuetatik azkenekoetara norabaiteko evoluzio edo bilakaera bat antzeman zitekela. Eta bere obra aztertu duten adituek adierazi izan dute bere lana etengabeko sorkuntza prozesuan dagoela. Zer esan nahi du honek? Liburu bat argitaratzen duenean, handik urte batzuetara berriro argitaratzen duenean, aldaketa batzuk egiten dizkiola aldez aurretik finkatutako testu horri. Orduan niri interesatzen zaidana egile aldaerak dira, egile batek nahita bere lanetan egiten dituen aldaketa horiek. Orduan, bueno, zerk eraman dezake idazle bat bere obra gainbegiratzera. Bain bat arrazoi egon daitezke, esate baterako ba, borondate perfekzionista, edo izan alda ere idazleak evoluzioa izan duela artistikoki edo ideologikoki. Torrez gain, ba, kanpo faktore batzuk ere kontuan hartu behar dira, esate baterako ba, editore batek eskatu diezaioke aldaketaren bate egitea, edo beste idazle batzuen kasuan ba, zentsura ere aipatu beharrekoa da. Orduan, bueno, sorkuntza prozesua ikertzeko bi motatako dokumentuak edo erabil daitezke, alde batetik ditugu argitaratu aurrekoak, ba, eskemak edo zirriborroak, eskuizkribuak orokorrean, eta baldin eta berak argitaratutako lan hoien kasuan aldaerak egiten baldin baditu, hoiek ere erkatu daitezke. Orduan, nire kasuan tesirako, ba, hiru eskuizkribu lortu nituen, esan dizuen diretesia poesiari buruzkoa dela, nik lortu nituen eskuizkribu hoiek ez dira poesiak, baina bueno, saiakera lanak lortu nituen eta saiakera lan hoietan garatzen du bere pentsamendu poetikoa. Orduan hauek erkatuz ikus dezakegu nola doan poetika hori garatzen. Eta beste alde batetik, ba, argitaratutako aldaerak ere erkatzen ditut, izan ere, Joseba Sarrenandiak sistematikoki egin du bere poesia eta narrazioen edizio berrituak egin ditu, eta orduan hauetan aldaketak ere antzeman daitezke. Hemen ikusten ditugun bi azalak, Izuen gordelekuetan barrena liburuarenak dira, hau da berak argitaratu zuen lehenengo liburua, eta bueno, lehenengo argitalpena 1981koa izan zen, eta edizio berritua 2014koa. Beraz, 30 urte igarota gero berriro birsortu ditu horko testu batzuk. Orduan, bueno, nire lanean egin ditudan urratsak edo, lehenik eta ben bilketa fase bat eginda, olerkien alik eta aldaera gehien lortu alizateko, esan dut badaudela eskuizkribuak eta argitaratutako bertsioak, baina horrez gain, ba, askotan lehenengo argitalpena aldizkarietan izan da, edo musikariren batentzat egin du letra bat, eta bueno, alik eta bertsio gehien lortu ditut, gero horiek erkatu ditut aldaerak bilatzeko. Azken finean, olerki bakar batean aldaera bat egotea, ez da esanguratsua izango, baina ikusten baldin badugu, hainbat olerkitan aldaera bera dagoela, ba, horrek bueno, konstanteak identifikatuko ditugu, eta horrela ba, garapenaren berri ere izango dugu. Eta azkenengoa izango litzateke ba, hori interpretatzea, zergatik egiten duen hori idazleak. Eta bueno, adibide txiki bat ekarri dizuet, kasu honetan olerkia deitzen da bigarren galdera, hiru argitalpen izan zituen olerkiak, eta lehenengoan gartzelatuaz hitz egiteko gizona hitza erabiltzen du, baina bigarrenean presoa. Orduan, olerki honetan hau gertatzen baldin bada, ez da esanguratsua izango, baina ikusten baldin badugu une jakin batetik aurrera sistematikoki aldatzen ari dela genero maskulinoarekin bakarrik lotzen den hitza bi generoak biltzen dituenengatik, ba hori esanguratsua izango da, eta ziurrenik idazleak egin du horren gaineko gogoetaren bat. Eta bueno, hau izan da nire aurkezpena, eskerrik asko.
Eta norbaitek baldin badauka galderaren bat, saiatuko naiz erantzuten. Eskerrik asko, Ane. Baten batek zerbait esan nahi dio Aneri? Bai, baina oraindik, osea, bai, hori ja tesi argitaratzen denean. Bueno, berez, berez nik hiru motatakoak, alde batetik, hizkera aldetik ere hainbat aldaketa antzeman daitezke, bueno, euskara batu oraindik ezagoen definituta, hizkera literarioa ere ez, eta hizkera aldetik ere ikus daiteke, eta gero soziopolitikoak direnak bi hoietan zentratu naiz batez ere. Beste baten batek? Ba, listo, mil esker, Ane. Bueno, ba, orain literatura mundutik, erizaintza mundura eramango gaitu, Iñigo Lorenzok. Gora, txalo bat. Iñigo Algortarra. Eta erizaintzan doktorea, egia esan ez ditut asko ezagutzen, beraz zure bidea ezakit oso ohikoa den ala ez, eta zergatik aukeratu zenun doktoretza bide hori, erizaintzan ematen du ez dela oso ohikoa ez? Ba, bueno, a ber, kaixo, bueno, arratsalde hon denoi, eskerrik asko etortzagatik eta baita ere aukera motagatik. Esan bezala, erizaina naiz, berez, ez erizaintzan ez nuen egin doktoretza, baizik eta osasun publikoan, baina bai ez dela oso bide ohikoa, latan zenbait ere, pues bueno, guk normalean ja gradua bukatzerakoan badaukagu hor lan mundura sarbide nahiko errez bat, eta pues akademian sartzea ez da nahiko erresa, baina bueno, ba interes hori sortu zitzaidan eta pues bueno, erronka hori baita ere hartzea aukeratu nuen eta bueno, baita ere gustora egin nuen lan bat da. Orain unibertsitatean lan egiten dut, baita ere pues bueno, lagunak diren, kuadriakoak diren beste doktore batzuk baita ere dago, osea, nork izango zuen baita ere kuadriretatik doktorea jaioko zirela. Baina hori da eta azken fin batean, pues baita ere normalean ikerketa eta doktoretza ez nuen egin ikerketa lan talde baten barruan, baizik eta izan zen pues, nik interesa propioa nuen gai batean eta jorratu nahi nuen gai batean. Eta horregatik, pues, bueno, esan genezake erronka doblea dela, baina emaitza nahiko politak atera dira ametik eta oso gustura nago pues, egindako lanarekin. Eta gaur aurkeztuko dudana da, pues, tesian giro guztian egin nuen zatitxo txiki bat. Eta bueno, baita ere honekin jarraitzen gaude gaur egun, baina hori agian gero komentatuko dut. Eta pasatio da komentatzerakoan eta hor ez dakit ze gehiago, baina ez dela enroiatzen naiz baita ere. Ba, bueno, bai, eskerrik asko. Bai. Bueno, esan bezala, Iñigo Lorenzo naiz, eta gaur pues, gailu kardiako elektronikoen berrerabilpenari buruz hitz egitera nator, bai? Ez dakit, gaia nahiko espezifikoa da, kardiologian eta elektrofisiologian sartuta dago, eta baita ere, pues, bueno, irankortasunarekin baita ere lotuta, ez da? Zen nola, claro, gailu kardiakoak zer diran, eta gaur egun erabiltzen diren gailuak zintzuk diran. Pausun markagailuetaz hitz egiten gaude, bale? Orduan, pues, claro, egoera zein izan zen, zen gaur egun, pues bueno, ez dakit zein, no? Bueno, gaur egun, gaixotasun kardiobaskularrak dira heriotza kausa nagusia mundu osoan zehar, eta batez be, pues ingresu edo errenta basu eta ertaineko herrialdeetan pilatzen da heriotza tasa ia guztia, hiru laurden gutxi gora bera, bai? Orduan, pues bueno, gure testu inguruan oso ohikoa da, agian patologia espezifiko batzuk dituzten pazienteetan horrelako gailuak, pausun markagailuak eta desfibriladore implantagarriak implantatzea, baina ingresu ertain eta basuko herrialdetan ez da hain ohikoa. Alanda be, pues, gailu hauek dituzten nola da, pues, bueno, nola esango nuke, onurak, bai, pues, oso demostratuak daude, kortasuna, morbidotasunean eta baita ere pazientearen bizikalitatean, bai?
gertatzen dena, pues, bueno, hau da munduan zehar egiten diren pausu markagailuen implantazio tasak, bai, milioiko, eta pues, bueno, hemen daukagu ezker partean, ingresu bertain eta basuko herrialdetan ematen diren implantazio tasak, eta aldiz pues, eskuinan dauzkagunak dira ingresu altuetan ematen diren implantazio tasak. Bai? Orduan ikusten dira hor aldeak diak daudela, bai, dependiendo pues, herrialdean zelako ingresuak dituzten eta zelako den pues herrialde horietan bizi diren pazienteen pues kapazitate ekonomikoa, bai? Horrela pues bueno, suposatzen da pues herrialde eta lokalizazio espezifiko batzutan, bai, ez dagoela patologia kardiako espezifikoak dituzten pazienteentzako pues tratamendu estaldura bat osoa, bai? Eta nola gure testu inguruan, bai, ingreso altuetako herrialdetan pausu markagailuak adibidez pazientea hiltzerakoan, eramailea hiltzerakoan botatzen diren, zen ez dira berrera biltzen, baina hala ere segurua dela, segurua denez hauek berrera biltzea, eta ikusi zenez botatzen diren, heriotza ostean botatzen diren pausu markagailuen gutxi gora bera 20-30 berra bilgarria denez, bateria nahikoa zeukaten eta ez zeukaten akatzik, pues, ideia zen pausu markagailu hauek berreskuratzea, analizatzea eta ikustea ea berra bilgarriak baziren edo ez. Bai? Pues, ideia horrekin, ondoren ingresu basu eta ertaineko herrialdetara bidaltzeko. Bai? Orduan, aukera hori berrerabiltzea alternatiba kostu eraginkor gisa defendatzen denez, pues ideia gurea izan zen hau, lokalki, pues egoera hau analizatzea, zen ba egin zen aurretik, Estatu Batuetan ja egin zen ikerketa hau, pues guek lokalki ikerketa hau egin genuen, bai? Ba, orduan hori izan zen helburua. Esplantatzen ziren lokalki, hilostean esplantatzen ziren, pues pausu markagailuen eta desfiladoren bateria analizatzea, egite analisi bat, eta baita ere akatzik bazuten aztertzea, eta ikuste hauek berrerabilgarriak baziren edo ez. Bai? Horretarako, pues, kontaktatu genuen pues, Euskal Autonomia Erkidegoan lan egiten zuten heriotze etxeekin, bai? Eta zentruak baldin eta dispositiboak esplantatzen bazituzten, pues, ikerketan parte hartuko zuten, bai? Pues, familiarrei baimen informatua ematen eta baita ere doantziarako pues, baimen hau lortzen. Bai? Dispositiboak bitxandatan batu genituen, zen klaro ez dira hauek itzaltzen edo ez dira reprogramatzen esplantatu ostean. Bai? Ordan bateria kontsumitzen jarretzen zutenez, pues, zei irabetero hartu genituen. Lehenengo analisi batean hartu genituen variableek izan ziren pues, bilketa data, noiz baita ere erauzi zuten, zelako fabrikantea, zelako gailu motoa zen, desfiladorea, pausu markagailua edo resinkroniza gailu bat, bai? Eta baita ere kanpotik, ba, osotasuna mantentzen zuten, zen hori baita ere da berrera biltzeko beste rekisito bat. Eta bigarren balorazio batean, hau jaren genuena Basurtuko ospitalean, elektrofisiologia zaian, programador espezifikoekin, hartu genituenak ziren analizi data, implantazio data, bateria estimazioa, eta baita ere pues, akatzik bazuten edo ez, eta horrela baita ere pues, kuantifikatu genezaken, berrerabilgarriak ziren edo ez. Bai? Hau, bueno, interesgarri zen, hau zen baita ere lagina lortzen ari geunden urrengo ikerketa bat egiteko. Bai? Ahi ba, atzera joan naiz. Markatu. Berrabilpen kriterioa izan zen dispositiboak 4 urte baino gehiagoko bateria izatea edo 1,75 baino gehiagoko bateria izatea, kanpoko osotasuna mantentzea eta baita ere, pues analisia egiterakoan normal funtzionatzea esango genezake, bai? Eta emaitzetatik, pues ja, gure lagina, bai? 9 heriotze etxek parte hartu zuten ikerketan eta 4100 eta markatu, 6400 gutxi gora bera heriotz, gutxi gora bera, izan zuten, parte hartu zuten hileta heriotzetzetan, markatu, eman ziren 6400 atentzio, bai? Orduan hartu genituen gutxi gora bera, Euskal Autonomia Erkidegoan eman ziren heriotz osoen 1,8%, 1,8%ko estaldura izan zuen gure ikerketak, bai? Dispositiboak, 214 dispositibo total bat bildu genituen, bai, ia gehienak pausu markagailu konbentzionalak izan ziren, eta
ia guztiak kanpo osotasuna mantentzen zuten eta ez genuen ezta ere hartu akatsik erregistratutako akatsik zeukan dispositiborik. Datu pas baita ere, baina bueno, berrerabilpen kriterioak betetzen zituzten gailuak 214 lagin oso horretatik 100 dispositibok bete zituzten berrerabilpen kriterioak eta beraz pues berrerabilgarri gisa eman genituen, bai? 100 hauetatik ia gehienak baita ere pausu marka gailuak ziren, baina baita ere zeuden desfiladoreak eta errasinkronizadore batzuk, bai? Eta ondoren egin genuen baita ere korrelazio analisi bat ikusteko pues haber erlaziorik zegoen gailu mota edo gailu azpi mota edo baita ere zenbat denbora erabil ziren gailuak berrerabilpen kriterio hoiekin edo geratzen zaien bateria horrekin, bai? Ikusi ziren alde batzuk zeudela, depende dispositiboa zelako motakoa zen, baina bueno, helburu nagusia zen ez baita nola esan berrerabilpen pues analisi hori egitea, pues datu hauek baita ere alde batera utziko ditugu oraingoz, zen bestela luzatzen naiz, bai? Eta ondorioa hori izan zen, bai? Pues manejo protokolo bat izatez eta dispositibo hauek lokalki Euskal Autonomia Erkidegoan lokalki sei hilabete biltzen eta analizatzen, pues gutxi gorabehera bildu daitezken erdia berrerabilgarria izan daitekeela eta beraz claro, dispositibo hauek gaur egun hemen berrerabiltzen ez direnez, baina hauek berrerabiltzea segurua denez, pues agian beharrak dituzten beste herrialde batzuetara dispositibo hauek bidalia daitezkela eta han berrabili daitezkela. Bai? Eta horregatik ikerketa hau izan zen ondoren egiten gauden eta orain egiten gauden beste ikerketa baten lagina hartzea. Bai? Zen 100 dispositibo horietatik, lortu genituen 100 dispositibo berrabilgarri horietatik, garbitu genituen, esterilizatu genituen eta Indiako ospital batera bidali genituen eta orain egiten gaude kasu eta kontrol ikerketa bat gaur egun, bai? Baina ikerketa hauen emaitzak oraindik ez dira argitaratu eta bueno, orain gauz horretan, bai? Eta hau izan da dena. Espero du galderaren bat badago, pues erantzungo dut eta litu. Bueno, eta hau da ikerketaren emaitzak publikatu genituen aldizkaria, bai? Hori da. Eskerrik asko Inigo, benetan aplikagarria ideia, osea, nik urteetan ezagutzen gara ja aspaldi, baino jarraitu dut behan ikerketa eta pentsatzen dut oso aplikagarria dela, ba, hemen erabiltzen diren jada gailu hoiek, ba, beste herri alde batzuetara beharrezkoak duten beste herri alde batzuetara hoiek bideratzea, ez? Orduan, esango zenigukete zenbat gehiago edo zelan bererabilia daitezken, oza, zenbat irauko luketen gailu berri horiek, edo oso ezberdin izan daiteke? Iraun kortasuna oso zaila kalkulatzea da, zeren kao, depende zelako moduan programatzen dituzun. Gehiago estimulatu behar badute, bateria bukatuko da askoz azkarra. Gaitzaren araberakoa litzateke edo? Bai, normalean gaitza edo, pues, bueno, patologia, zelako patologia basea daukan pazienteak. Baina kriterio bezala onuragarritzat hartzen da 4 urte baino gehiagoko bateri izate edo 175 baino gehiago eta hori agian depende nola programatzen diren, baina patologia orokorrentzako pues gutxi gorabehera dira 3-4 urte bizitza, bai? 3-4 urteko bizitza daukatela. Ez dakit beste kuriosidaren bat edo gure dauzuen jakin edo listo. Eskerrik asko. Eta bagoia zurrengo protagonistarekin, Alaitz Uriarte daukagu, bai, bera soziologoa da, mungikoa. Eta gaur dakarren itzaldia, ba, Maider Barainorekin egindako ikerlanean oinarritzen den itzaldia da, ezta? Eta honen izenburua urrengo hause da. Paparkatu ez dago jarrita. Zer da zaintza irudikatzen ez den, ez? Bai, hotxea zelduko, tranquileo. Hau ba, bueno, nik ez daukat PowerPointik, ze pentsatzen nuen 5 minututarako hobeto zela niri entzutea eta listo.
hori, berak esan duen moduan Maider Barainarekin batera egindako ikerketa da, gure TFG eta TFMA izen zen, eta matxaren legarretarekin batera edo berearen gidaritzapean egin gendun. Eta bueno, eskerrik asko agona etortzea gaitik, egia esan sentitzen da, eskriston boterea gaxemen. Asi que... bueno, ba... Hasiko naiz ja nire gaiarekin. Testu inguruan jartzeko edo, feminismotik bakabiz ja espaldian esaten zaintza krisi batean murgilduta gauzela, gero eta zaintza behar gehiago ditugula eta horrek asetzeko baliabideak ez direla handitu, berdin jarraitzen dutela. Bai, osea, EAen, Nafarroan eta segurazki iparralden ere, baina hori behiratu beharko litzateke, eredu familista batean bizi garela, hau da, familiak betetzen dituela zaintza behar horiek, eta familia esaten dudanean emakumeak gara. Eta azken aldian, familiek kontratatzen dituztela, gehien bat pertsona arrazaizatu eta migratuak, zaintza bete behar horrek egiteko. Eta horregaitik, azarako 30ean greba feminista orokorra dago. Bagoaz, así que animatzen zaituztet parte hartzera, greba komitea eta asamblea feministetan parte hartzera. Esan dizuet, kriston boterea daukadala hemen, eta erabiliko dut. Bueno, ba, gure TFG-a edo TFM-a izen zen, eta entrega ostean fijetu ginen, zaintza irudikatzeko eta zaintza ulertzeko modu oso desberdinak zeudela guk aztertu genuen zestoako zaintza ekosisteman. Aztertu genituen zestoako talde motorreko eragile eta elkarte batzu guztiak. Eta ikusi genuen zegoela desberdintasuna zaintza ulertzeko moduarekin. Eta ulertzen genuen hori analizatzea beharrezkoa zela, adibidez politika sozial edo zein estrategia abiatzerakoan, normalean oso garrantzitua izaten da, ze motatako definizioa egiten den, inziditu nahi dugun horretan. Base, definizio horrek utziko ditu kanpoan edo barne hartuko ditu errealitate desberdinak. Orduan, guretzako oso garrantzitua zen, diskurtsoa edo irudikapena edo erabiltzen dugun hiztegia ulertzen genuelako dominazio eta zapalkuntza harremanak eskutatzeko balio zezakeela, hau da, izena duena bada, eta hau graziosoa da nik esatea, ze Olentzeren etxeko leloa da, bueno, izena duena bada, euskal mitologiarekin lotura zuzena daukan esaldia. Eta, orduan hartu genuen, Elin Petersonen sailkapen bat, berak egiten zuen zaintzaren inguruko sailkapen bat eta ikusi genuen zeudela lau esango dugu lau ulerkera edo definizio mota zestoako zaintza ekosisteman. Zegoen definizio bat oso lotuta lotzen zuen larrialdi klimatikoa, ekologia, elikadura, kolektibitatea definizio batean, zegoen beste definizio bat publikoa langileen eta zaintzaileen eta zainduak direnen eskubideak aldarrikatzen zituenak eta baita ere gertukotasuna eta euskalduna izatea, zegoen beste diskurtso edo ulerkera mota bat guk deitu genuela eguneroko ekintza txikietatik diskurtsoa, gehiago jartzen zuela atentzioa edo fokoa paseoan ateratzea, kafe bat hartzea, hau da zaintzaren ikuspegi erlazionalean eta bai, baita sartzaro aktiboarekin oso lotuta, hau da, hobeto bizitzeko, eta gero eta gehiago bizi garen ez, urte horiek hobeto bizitzeko egon bar gara aktibo bai mentalki eta bai fizikoki, eta zegoen azkenengo diskurtso edo definizio bat, gehiago lotuta pertsona individualizazioan, eta hobetu genuen genion pertsona ardatzu duen definizio edo ulerkera. Ulertzen zuten zaindua den pertsonak erabaki behar zuela noiz, non eta nola zaindua izan gure zuen eta hori jartzen zuen pertsona zentroan. Ikusi genuen, ez zirela oso desberdinak zirela, baina bazirela osagarriak, orduan, joan ginen zestoako zaintza ekosistemara emaitzak orkestera eta esakerien. Bueno, dauzkazu ez, pila bat definizio desberdin, orain jarri lanean edo helburuak finkatu zaintzako sistemarenak, eta baita
definizio konpartitu edo partekatu bat sortu. Hau garrantzitsua izango da, zestoako zaintza ekosistemak aurrerantzean iraundezan. Eta hori izan zen gure bai, ikerketa, ai, ez dut azaldu, zaintza ekosistemak dira, Foru Aldundiak martxan jarri dituen politika publiko sozialak, aprobat eredu familista eta bai, zaintza krisiari irtenbide emateko. Ikusi beharko da ze terminoetan eta nola funtzionatzen duen, oraindik goiza, baina ideia horrekin sortu zen. Ta uste dut ez dudala ezer gehiago hasten. Galderarik edo zerbait badago, ba, super posik, apamila. Ez que... gehien bat peluseko zaintza, hau da, pertsona nagusien zaintza. Osea, 75 urtetik gorakoen zaintza. Egia da ere, beraie baseukatela helburu bat, zaintza hori ere gazteen gana heltzea eta zerbait integralagoa izatea. Ikusiko da urte batzuetan, lortu duten edo ez. Baina horregaitik helburuak finkatzeko garrantzia. Eskerrik asko. Ba, ez badago gehiago, ba, azaroko 30ean grebara guazela. Bai, eskerrik asko, Alai. Egia esan, gaurko interbentzio guztitan, Josuren etik hasita ikusi da ze garrantzitsua den terminoak, kontzeptuak eta hitz berarekin zer ulertzen dugun bakoitzak, bai? Esate baterako, ekosistema aipatu du Alaizek eta beretzako zer den ekosistema eta niretzako zer den ez dauka zer ikusirik. Hori hasteko, bai? Orduan, ba, elkar ulertzeko lehenengo urratsa egia esan da definizio horiek eta termino guzti hauek argitzea, ezta? Eta hortik abiatuz ba eraikiko genituzke gauza asko garrantzitsua. Eta, bueno, beste barik ja ekitaldia ja bukatzear daukagu, ez? Supongo ja danok goze ziltzen ongo zariela, ez meriendaen ordu da eta... Oain dikan... Oi, kajuta falta da! Parkatu, ahinoa! Ez, pentsatzen dut gure entzuleak adi egon direla. Bai, oraintxe dato froga. Apunteak hartzen, kuadernotxo baten, kepa? Bai. Eta beraz, ba, orain ahinoan txanda da. Venga, ba, biatuko gara, bai? Venga. Bale, 10 galdera dira. Bai, badakigu. Sakatu behar dugu, gure pantailan ikusten dugun kolorea erantzun zuzena izango dena. Bai? Lehenengo galderarekin goiaz. Zelan deitzen da gaurko ekitaldia? Lau, aukera, Jalgiadi Akademiara, Akedian Meatik Plazara, Goazen Denok Plazara, edo Akademian eta Plazan Euskaraz. Sakatu kolore zuzena. Zein da gaurko izenburua? Ez da ondo ikusten? Jalgiadi Akademiara, Akademiatik Plazara, Goazen Denok Plazara, edo Akademian eta Plazan Euskaraz. Ez da ikusten? A ber. Wait. Itxaron. Venga, nio beste bederatzi daude. Hobeto ikusten da orain? Ez que, claro, ni ikusteko. Beitu, orain. Ondo, venga. Prez, orduan, urrengo lagoia, zau izan da berotzeko. Vale, venga, urrengoa. Bueno, a ver, Kaubira Lele, Naimar, Jen, Nekane, Irantzu... Venga, horrengoa, Emilio. UEU da... Bueno, Bilgune Festazalea, Elkarlana, Ikertzailea, Usarta, UEUkideak, edo Elkarlana, Festazalea, Usarta, UEUkideak, Ikertzailea, Bilgune. Usarta, UEUkideak, Ikertzailea, Elkarlana, Bilgune, edo Festazalea. Bueno, danak dia zuzena, claro. A ver. Dana da guztietan. Eta festazalea oinarrian be bai. Venga, hirugarrena. Josu Amezaga ikertzailea gonbidatu dugu gaztea delako, bere ingurua hobetu eta aldatu nahi duelako,
ikergazte kongresu guztietara joan delako, ikerketa ibilbide oparua duelako, edo guztiak egia dira eta gaina gure laguna ere bada. Zin izango da, Zegatz. Zegatz. Eta ondino batzuk lau. A ber, konzentrazioa, mesedez. Bueno, hemen aldaketak egon dira ja, aldaketak. Venga, laugarrena. Antibiotikoak, atentos, guztiz metabolizatzeko gai dira, gizakia bakarrik, gizakiak eta animaliak, animalia bakarrik, ez batak, ez besteak. Ondo. Hor baten bat despistatu zaigu, Irantzu! Oso ondo, venga. Bosgarren, erdira. Ze zaugarri konpartitzen dituzte Hego Korear olatu berriko zuzendariek? Gai berdinak lantzen dituztela, kritika egiteaz gain formak giantzeakoa dira, herrialdeko egoera kritikatzen dute, edo erantzun guztiak zuzena dira. Herrialdeko egoera kritikatzen dute, bost. Ui, hor dene bezatute, ez dakit nik, Igual berriro entzun beharko dugu zure aurkezpena. Bo, Aimar berriro gora. Claro. Zein motatako dokumentuak aldera daitezke sorkuntza prozesuaren berri izateko? Argitaratu aurrekoak, eskuizkribuak bakarrik, argitaratu aurrekoak eta argitaratu ostekoak, aldaerak baldin badituzte, argitaratutako bertsio guztiak edo argitaratutako bertsioak baldin eta aldaerak baldin badaude. Ondinoeko zuen pentsatzeko. Argitaratu aurrekoak eta argitaratu ostekoak aldaerak baldin badituzte. Bueno, despistatuak badauz, Galdera guztietarako. Hau bai ba. Gure inguruan hil ostean esplantzen diren gailu kardiakoen esplantatzen. Ehuneko laurogeita hamarra. Ez du esan zehazki, esan da Zehazki ez. Ehuneko berreta marra. Bitik bat esaten zeuen berak. Bitik bat. A ber. Hau bai. Venga, bi bakarri. Uiru. Zer da zaintza? Egoitzetako langileek egite dutena, lagunekin kafe hartzea, etxeko guztientzako janaria prestatzea, edo erantzun guztiak zuzenak dira. Eta deno grebara. Oso ondo, behitzu, hemen ondo, oso ondo. Bueno, alaitz, on fire. Zenbat ikertzailek parte hartu dute guztira aurreko ikergazte kongresuetan? Guztietan. 100, 300, 450, 500, 600 baino gehiago. Hau ez dugu esan, baina eske aukera ukinda sartu dut. Eske... A ber. 5 edizio izan dira, 600 eta 600 ikertzaile izan dira. Gora gu, Venga, ia oso gitzi gelditzen da. Azkena, honelako ekitaldi gehiago nahi ditugu. Bai noski, bai hori ze, festa zalea esan duzu? Venga, apuntatu nazazu, zin izan daiteke. Ikusi dozu ebekaduna? Bueno, edo zein zan ona. Ingo doguz, ez? Ja behin azita. Bagoazen ikustena nork irabazi dauen. Ia. Hirugarren postuan, Aimar. Bueno, txalo bero bat. Bigarrenean, Kaubira. Eta lehenengoan,
Alaitz! Piztu argia momentu zuet. Argia behar dut aputxu. Ba, irabazleak hartuko dago gauzatxo bat. Danok nahi izango dozuena, gainera. Ni lehena behintzat. Oso gitxi daude momentuz. Eta kontua da, adi egotea urrengo deialdietara eta ekitaldietara, ze honelango gehiago egongo dira. Hau da, UEU hasi berri duen, naiz eta aspaldi egiten zuen, ibilbide baten, ikonoa izan daiteke, edo bueno, irudia izan daitekena be bai. Eta, bueno, ba, irabazleak kasu honetan, baina egongo dira gehiago urrengo ekitaldi batzuetan. Orduan, hemen egonda ere, taberna baten egonda ere, badaka bere zentzua. Eta egin ditugu mainguruak eta solasaldiak eta badituzte be bai bere zentzua honelango bat erabiltzia. Eta hau da, hasi berri dugun bide bat, ikerlari, ikertzen dugulako, baina ez bakarrik ikerketa bere zentzu estriktuan, ba, UEU-n betidanik ere ikertu dugulako, esploratu dugulako, ondorioak atea dituelako, gure ingurunea hobetzen saiatu garelako bai, aldatzen saiatu garelako, eta ari garelako, eta ba, bai ikerlari. Orduan, hau, Alaitz zuretzako izango da, baina egongo dira gehiago aurrera hau, bale? Así que atentos, emongo txut, bai. Eta beste barik hau ja amaitu da? Bai, bueno, beste barik, lehen komentatzen notzuen bezala, baina jangure esango duzu ez, eta mokadutxo bat hartzeko tartea ere izango dugu. Beste barik, bai, eskerrak emotie, lehenik eta behin gaurko protagonistei, gaurko islariei, euren ikerketa plazaratzeagatik, eta baita ere zuei etortzeagatik, bai, baita ere antolakuntzari, noski, UEU-ko kide guztiei, eta jakin, baita ere, gaurko lehenengo tragoa, UEU-ren kontu badoala, bai? Hori, garrantzitsuena bukarerako. Beraz, eskerrik asko da hori.